Bueno, zure zazuean, gazte denboran, Elixiak zer handi, indar handi, Número 1. Número 1, telebizan. Horsik. Gu Elixi neuran bizi gara, bizien dago, ez da, zelen lekuen. Ez ez, bidie. Baina, nasiek eskale buka baiko duenik, nahi, hortik urtu da bizara. Ez da, xusa. Goizean goiz. Goizean goiz, izango zanbezia, goizean goiz. Zura izan gore, lehuzu guzia da lehuzu gortazan. Nezara hori zizpetzen amarta. Da beste izatezen zazpiretan edo. Da gu baitik erokut. Da bertara bertarako behatzo gubierra, hori. Eta Rosarioa errezetan da bazen nuitu egitea? Geuken, almazarri baten bizizan, neska zarrat. Izateke mojabe orzala dira, buru hartute. Sartu gotezan. Areke buru hartute gotezan, nien sartu. Are berri horreza bebien. Erreza bebien. Da arrezaletan arrezaren zo errezate bat. Gero hemen aiusti ondo zalantan. Zure legunik oztanak kaltzin. Kaltzin, are bagin ondo zalantan. Arrezaletan egitu gaitzuzen arreze, hane ermitxa bat zalantan. Da, ermitxa bat. Da, arrezeko maitza bazan, kantu edarrakin haintxe erzaren zuen. Neska zarraga haintxe egitu gaitzugu, ume pilue. Da batzen. Gero, ez zet galdera gane erizabeza, una polike. Desierto, total. Ordu bezala, Elisa salia izan. Elisa salia izan. Esan barron itxutien zen. Axo, baina, Bilbao nari zen residencia de los jesuitas. Korten gire zen, kristadia dana, Oseko zazbitak maztetan, jesuita zinan. Bueno, Elixi handia, bete zerra, neskaz. Araxe. Kogarri edarra, bertako kogarriak egu, edarra gaitxe ginen, tartu luzetzen zera.